Gure saioaren izenburua pertsonaren garapenerako eta zaintzarako baldintza. Zenbat lagundu ditugu, edo ikusi ditugu, Iñaki eta Gurtzaneaz, eta orain guk batzetan gara pertsonaren garapenerako eta zaintzarako baldintzetara, ez? Saioaren helburua, saio honen helburua izango da pixkat gure eta horren gaitasunak, zailtasunak, beharrak, apur bat kontzientzia hartzea, gu zaintzeko eta gurasoak zaintzeko eta helburuak zaintzeko garrantzia, eta guzti hau nola egingo dugu, sentitu egingo dugu. Hau da, ekintza batzuen bitartez, esaten ditugun gauza guzti hauek, saiatuko gara zuei helarazten sentitzeko, ez? Hasi aurretik, gustauko jakun zehaztapen txikitxo batzuk egitea, konfiantzaren pedagogiarekin bat datozenak, ez diezenak arrotzak, inorentzat, baina gustauko jakun hasieri emoteko zehaztapentxo hauek egitea. Alde batetik, aurra pertsona dela. Ez da, aurra gauza bat eta aurra pertsona da. Eta pertsona garen egin, gaitasunak, zailtasunak ditugula. Aurrak ez dira zakuak, non gaitasun, zailtasun eta emozio, sentimendu guztiak sartu, pixkat astindu eta pertsonak duteten diren. Aurra pertsona da. Eta horrela ikusi behar dugu. Gure gizartean, iritziak, egin beharrak, bete beharrak dituzten. Gu bezala, pertsona moduan, pertsona dira. Eta guk zer egiteko dago guzti honetan? Guk irakasleo oso lan politxe. Bide lagun izatea, kontestu desberdinak emotia, baldintzak, orientabideak emotia. Zaila da eta, baina bai emozionantea. Guzti hau ezin dugu egin edo nekiz egin dezakegu guk gure gaitasunak ez baditugu identifikatzen. Horren, guzti honetaz hildiko garela, aurrera batzera. Eta hemen ipini dugu moduen, gure gaitasunekin, beharrekin, zailtasunekin eta ametzekin jaikitzen, bizitzen eta oheratzen gara egunera. Gai ordena. Lehenoko ekintza, batez ere bagenekigun arratzaldeko saioa tokau bilakule eta apur bat aurre ezagutzak aktibatzeko ekintzatxo bat pini dugu, bale? Gero, beraketaren inguruan, itzein modozko erantzak, irakaslearen rola gaitasunen dagokionez, irakaslearen rola oso gabala izan daiteke. Gaitasun espezifikoak identifikatzea eta baloratzea, zailtasuna gaire izan zen batea, sufrimentuarekin empatizatzea eta zaintzaileak zaintzea. Horrekia apur bat markatu ditugu zen puntua. Eta, beroketa saioarekin hasiko gara. Aurre ezagutzak aktibatzen. Pentsatu ditugu 5 galdera. 5 galdera hauek, asko bentzetan jaku galdera guztiak erantzutea, orduen galdera horietatik hartu izu ez 2 edo 3 eta erantzuneko. Lehenengo, norberak emango dutza erantzuna, eta gero miaka, irunak jarri zaitese, eta komentan. Zertarako, apur bat ikasle garaietara joateko, eta barruan ditugu zen norbait tximeletatuek apur bat aztintzeko, eta bergo goratzeko, bale? Orduen, 10 minututxo ero jarri zaitese, norberak aukeratu ze galdera gure dutzean erantzun, eta gero komentatu. Galdera dire, zein da zure ikasle garaitik gogoratzen duzun lehen goretzatena? Gogoratu zure harremana zure irakasleekin. Baduzu onartua sentitu ez izanaren sentimendurik? Zure irakasleekin izandako esperientziak zure izaeran eragina izan dutela uste duzu? Esperientzia horrek badu zuretzako garrantzitsuaren kasuntzarik? Lehenengo 5 minutu bakoitza, bere hausnarketa. Eta gero, irunak haipini eta bakoitza komentau zer hausnartu dagoen. 5 minutu eta 5 minutu gutxi gora bera itziko dugu. Pertsonarengan konfiantza ekintzen badugu eta pertsonari bere ibilbidean lagundu behar diogu eta pertsona oso altzor moduan eta beteta ikusten badugu, jakin behar dugu bere ibilbidean zertaz dagoen beteta eta nola lagundu bera daukon, barruan daukon gaitasun eta potentzial horiekin. Orduan, horretarako etologiak azaltzen duzku, pertsona hori eta pertsona bakoitzak eta altzor bakoitzak zer ez dagoen beteta. Etologiak azaltzen digu animalia eta gizakien portaera.
eta azaltzen digu ere aztertzen, eta laguntzen digu aztertzen zer gertatzen ari da momentu bakoitzean. Orduan, atologiak emundozko aportazioa da era zientifikoan, eta oso jende importantia, zara zidearen esaten, baina Nobel saridunak, eta epoka oso desberdinetan, eta epoka berian, elkar ezagutzen ez zuten jendea ere, zera, emaitza berberetara, heldu ziela, eta orduan dakigu, era zientifikoan eta empirikoan, momentu hontan, aurrak eta pertsonak zerez beteta dagoen hori horrela dela. Eta batez ere, beteta dagoen horrek da gizakiak eta animaliei evoluzioan bizi irauten lagundu dizkiguten jokabide batzuk. Orduan, etologiak esaltzen digu zeintzuk dien jokabide horiek eta nola ulertu aldugun eta nola entzun. Zer gertatzen ari da momentu bakoitzean aurraren gana. Eta laguntzen digu ere portaera horiei era egokian erantzuteko gakoak topatzen. Nola topatzen dugu, eta esaten ari bagara konfiantzaz ikusi behar dugula pertsona, orduan jakin behar dugu pertsona horre, konfiantza hortan, berak bidaltzen dizkigula seinaleak, nola interpretatu, orduan, interpretatzen jakikia da gure beste egin beharra. Berak bidaltzen dizkigu seinale horiek. Eta horrela interpretatuko dugu eta lagunduko diogu pertsonari bere garapen emozionalean, kognitiboan, Eta zer da oso garrantzitsua hemen, benetan desberdintzea zer dan gizakiaren evoluziotik dauzkagun berezko ekintzak eta zeintzuk irakatzi aldugun. Guk testuinguru irakaskuntzako testuinguruan. Zer da berez landu alduguna eta garatzen lagundu alduguna eta zer da erakutsi alduguna edo irakatzi alduguna edo miak ikasi egin alduguna. Eta horretarako hainbatetan irakatzi aldugu, baina beste hainbatetan bide lagun izan behar garen. Eta bide lagun izateko gure helburu izan behar dela testuinguruak eskaintzea. Lehen ikusi dugun hiru azpi multzo horietan dauzen testuinguruak, gero ja bakoitzak zango garen lantzen. Zeintzuk die garapen hortan laguntzeko testuinguru beharrezkoak diren testuinguruak. Zintzu definitu ditugu beharrezkoak nola. Eta listo.